Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri. Ekainak 21 dugu gaurkoa. Uda hasi da gaurko egun honetan, osteguna, eta gainera honekin batera gure Iruin herrian ere jaiak hasi egin dira herri ezberdinetan. Esate baterako Orkoienen eta Mutiloan. Han egon ginen eta Iruin herriko hotxetan adibidez Mutiloako jaiak eskainiko dizuegu. Jaien hasiera. Gero amaieran saioa bukatzerakoan bestak atalean Orkoinengo jaien edo festen ere hasiera hori emitituko dugu. Beraz ez galdu gaurko saioa. Gaur gainera osteguna denez parlamentuko galderak ere ekarriko dizkizuegu. Aste honetan Aquarius itsasontziko errefuxiatuen inguruan galdetu diegu parlamentariei. Oso gai pilpilean dagoena, oso interesgarria eta tamalez jende askori eragiten diena. Gero ere zen olako iritziak dituzten ezagutzeko aukera izango duzue atal horren bitartez. Gaur elkarrizketa bat izango dugu ere, Pako Sutupe idazlea etorriko da aurten liburu berri bat atera egin duelako. Zeren inguruan biografia bat. Telesforo Montzonen biografia landu egin du, oso gizon interesgarria eta ekarpen handiak egin zituenak gure lurraldean, politikan, hizkuntzan. Gehiago jakin nahi baldin baduzue ez galdu gaurko elkarrizketa, benetan pena, beti bezala oso interesgarria izango delako. Orain hasiera emango diogu gaurko saioari, beti egiten dugun moduan gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea, bi efemerideak 19. mendekoak dira. Lehendabizikoa 1813 urtean gertatu zen Iberiar Penintsulako gerraren testuinguruan. Gasteizko gudua eman baitzen. Borroka horretan Frantziako armada botatzea lortu zen eta horren ondorioz Napoleon Bonapartek Fernando Zazpigarrena Espainiakoari koroa itzuli zion. Mende berean, 1831 urtean, gainera antzeko urteak dira, 1831 urtean, Cyrus McCormick asmalari estatu batuarrak sega makina sortu zuen. Ekainaren 21eko titularrak birpasatzeko unea. Goazen, 58 kolektibok 2018 urteko Sanferminetako programaren diseinuan eta prestaketan hartu dute parte. Aurten programarendako aurrekontua 6% igo da. 70 emakumek eta 30 kolektibok osaturiko batzarrak 6 hilabete daramatzate emakumearen etxearen parte hartze prozesuan, hemen Iruinean. Prentsaurrekoa eskaini dute Gaztelu plazan eta udalari hitzetik ekintzetara pasatzea exijitu egin diote. Pobrezia larria erdira murrizteko asmoz gizarteratze plana sortu egin da. Ongizatearen Kontseiluko gizarte erakundeen aho batezko adostasuna lortu ondoren, Nafarroako gobernuak agiri berria onartu du. Emakume ikertzaile eta teknologoen ikusgarritasuna, gaixoen zaindarien osasunaren arreta, iradokitzen duten emakumeak eta emakumea eta moda izango dira Nafar Unibertsitatearen udako ikastaroen gaiak. Ikastaroak datorren astean izango dira Iruñean eta Tuteran. Artea migranteen eskubideak aldarrikatzeko errefuxiatuen nazioarteko egunean. Itotako ametsak deritzon arte instalazioak errefuxiatu eta migranteen eskubideak aldarrikatuko ditu Iruñeko Udal plazan.
Gaurko egunkariak ikustera pasako gara orain eta Diario de Navarrarekin hasiko gara egunero egiten dugun moduan. Lerroburu nagusiak audio, osasungintzako 2000 interinok karrera profesionalaren ordainketa eskatu ahalko dute. Azaleko argazkian, Isco eta Diego Costa futbolariak atzoko garaipena ospatzen ikusi daitezke. Espainiak beste bide batetik irabazten du izenburupean. Diario de Notiziasen hau daukagu. Lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Nafarroak errefuxiatu estatusa duten 529 pertsona hartu ditu legislatura honetan. Azaleko argazkian Iruñeko alkatea Joseba Siron udal taldearekin eta kolektiboetako ordezkari ezberdinekin ageri da. Izenburu honek laguntzen du irudia. Ia 500 emanaldi jaien egitarau partizipatiboenean. Euskal Herri mailan gara egunkarian hurrengoa aurkitu dezakegu. Lerroburu nagusian herritarrendako zerbitzuak hobetzeko aginpideak izenburua duen berria agertzen da. Azaleko argazkian adin txikikoak Estatu Batuetako inmigranteendako zentro batetan ikusi daitezke. Azpian titular hau dago. Trumpek amore ematen du eta adingabekoen banantzearekin bukatzen du. Euskal Herri osoko komunikabideekin jarraituko dugu, baina orain euskarazko hedabideen txanda da. Berria egunkariarekin hasiko gara. Azaleko lehendabiziko argazkian, berria egunkariaren 15 urteurrena dela eta ospatutako ekitaldia erakusten da. Zango bat etorkizunean izenburua eramaten du irudiak. Bekaldean gainontzeko edukiak aurkitu ditzazkegu. Lehendabiziko berrian, Gasteizko bizilagun bat atzerritarren zentro batean atxikita daukate. Izenburu hori eramaten du lehendabiziko berria. Horren alboan eskuinean Bosnia 2000 migratzaile harrapatuta. Eta irudi batek laguntzen du albistea. Alboan eskuinerago, eskumenak zabaltzea adostu du autogobernu lantaldeak. Horren azpian, zigorra gaizki kalkulatu diote Altsasua auziko akusatu bati. Eta bukatzeko eskuinerago, Espainia eta Portugal buruan jarri dira, munduko kopari buruz ari da berri honek. Bukatzeko, goazen Euskal Herri Irratiko webgunearekin. Edozein bi rapeatzen irratian izenburua duen lehendabiziko albiste bat agertzen da hor webgunean, eta bertan bideo bat zintzilikatu dute. Alboan eskuinean beste bideo bat aurkitu dezakegu itotako ametsak artelana Mediterraneoan hildako guztiak gogoan izenburua daramana. Beherago ezkerrean Ene kantaken bideoklip berria, alemana. Izenburua duen berria ikusi dezakegu. Eskuinean, alboan eta pixkatxo bat beherago, Sanferminetako egitarau ofiziala udalak eta 58 eragilek egina titularra irakurri dezakegu. Bukatzeko, ezkerrera bueltatuz, legealdia amaitu aurretik emakumeen etxea sortu dezan exikitu diote Iruñeko udalari. Ea zenolako agenda dugun aste honetan. Uztailaren 5 arte, El Corte Ingleseko kultur aretoan, aurrek eginiko Sanferminetako kartelak ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan, Geltoki Espazio Kulturalean, aurrendako ekintza euskeraz eta gazteleraz. Ipuin kontalariak, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 8:30 erraldoien txokoan, kantu eta hitza zikloaren barne kontzertua eskainiko da Jan Bordasarren eskutik. Doakoa da, baina goinbidapena behar da. Horretarako, aldez aurretik 7:30 aurrera ara gerturatu eta doainik eskuratu ahalko duzue aipatutako goinbidapena. Gaur arratsaldeko 8:30 Gaiarre antzokian musikal bat, La Familia Adams. Prezioa ezagutzeko, Gaiarre antzokiaren webgunea bisitatu dezakezue edo han bertan galdetu. Ezberdina bai da aldez aurretik edo lehiatilan erosten baldin bada, edota ze nolako lekuan aukeratzen den esertzeko. Bihar eta larunbatean Geltoki Espazio Kulturalean Garagardoaren feria ospatuko da.
Sanfermir jaialdiaren bigarren edizioa, alegia, sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 8etan Milagrosako Zibiboxaren patioan kontzertu bat. Sarrera librea da eta El Swing izenburua dauka ekitaldiak. Bihar gaueko 9etan Central Cafe antzokian afaria eta kontzertu bat Disco Club 29 barkatu izenburupean. Sarrerak 40 euro balio du. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zeruan laino gutxikin egongo da, lainoen tarte lainotxo batzukin. Eguerditik aurrera, lainoak ugaritu egingo dira, arratsaldean noizbenka zaparrada trumuitsuren bat bota dezake. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Goizean ipar-mendebaldeko haize ahul bizia finkatuko da. Temperatura maksimoak nahiko jaitsiko dira. Ostiralean zerua oso lainotsu egongo da egunaren lehen partean. Euri txikia edo xirimiria egingo du egunaren lehen partean. Arratsalean lainoak gutxitu egingo dira eta zerua arratsalde gauean laino gutxikin geratuko da. Iparraldeko eta ipar-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da. Iruñerriko albisteekin jarraituko dugu. Goazen Uharten zer daukagun ikustera. Eta Uharten lehendabizikoz hau daukagu. Administrari ofizial bat kontratatzeko deia egin du udalak. Aukeraketa hautafrogen bitartez egingo da. Izan ere, selekzio prozesuak 2 hilabeteko iraupena izango du. Bertan parte hartzeko eskaerak aurkezteko epea ekainaren 26an itxiko da. Informazio gehiagorako udalaren webgunera jo dezakezue. Uharterekin jarraituz, kiroletako kudeaketarako enpresetako langileen sindikatuek ekainaren 21etik hasita ekainaren 24era bitarte Nafarroan greba egingo dutela jakinarazi dute hitzarmenetan sortu diren desadostasunak direla eta. Honek Ugarrandia udalaren kirol instalazioetan eta spa eta sport itaroan eskaintzen diren zerbitzuetan eragina izango du. Esate baterako igerilekuen erabileran. Hala ere, udalak langileen greba egiteko eskubidea dela eta babesa eskaini die. Halaber, udalaren webgunean utzitako edo zintzilikatutako dokumentu baten bitartez, instituzioak udalak pazientzia eta errespetua eskatu die herritarrei. Bestalde, amorruaren aurkako txerto kanpainaren baitan, ekainaren 23an aste honetan goizeko 11etatik eguerdiko 12ak arte, udal artxibategiko etxabean txakurren identifikaziorako mikrotxipa eta aipatutako txertoa jarriko dira. 4 hilabetetik gorako animalientzat derrigorrezkoa da. Eraman beharrekoari dagokionez, jabearen nana eta zakurraren identifikazio txartela eskatuko dira. Irailaren 15etik hasita irailaren 23ra bitarte, aneitasunaren bestak ospatuko dira eta jaiak iragarriko dituen kartela aukeratzeko txapelketa edo lehiaketa bat jarri da martxan. Lanak edo obrak uztailaren 26ra arte aurkeztu ahalko dira udaletxeko 2. solairuan, kultura zerbitzuan hain zuzen ere. Sariak 3 izango dira. Lehendabizikoa 600 eurokoa izango da, 2. irabazlearentzat 200 euro banatuko dira eta 3. 100. Holtzako zendeara pasako gara orain.
Uda mugitua izango da Oltzako zendean. Haur, heldu eta adinakoentzako jarduera ezberdinak antolatu dira eta igeriketa ikastaroak, tailerrak, multiabenturazko ekintzak, zumba, ateraldiak eta bar. Eskaintza osoa udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Izan ere, datorren astean, ekainaren 29an, folk kontzertu batez disfrutatzeko aukera izango da Arazuriko igerilekuetan. Hitzordua arratsaldean izango da, arratsaldeko 8:30. The Eclectic Celtic Band taldearen eskutik gainera. Noain herriari helduko diogu orain, Oltzako zendeako berriak alde batera utzita. Gaurtik hasita larunbatera arte, zentzumenetarako musika eta dantza zikloa Noaingo zentzumenen parkean ospatuko da familia guztirako ekintzekin edo jarduerekin. Esate baterako, kontzertuak, jokuak, suak, besteak beste. Ekainaren 24ean, igandearekin goizeko 10etan Noaingo Foru Plazatik Herri Krosaren 17. edizioa irtengo da. Bertan parte hartzeko bihar ekainaren 22an apuntatzeko azkenengo egune izango da eta inskripzioa rockdesport.com webgunearen bitartez egin behar da. 2018 urteko lehendabiziko 6 hilekoaren hiri eta herri kontribuzioa borondatez ordaintzeko epea irekita dago uztailaren 2 arte. Informazio eta xehetasun guztiak Noaingo udalaren webgunean aurkitu daiteke. Bukatzeko goazen Iruñe hirira. Zitadelak bere kiosko taberna uda osoan zehar mantenduko du irekita. Hori bai, Sanferminak direla eta data hoien inguruan itxiko du. Izan ere, zitadela itxita egongo da jaiak ospatzen diren bitartean, bertatik su artifizialak botatzen direlako. Iruñean beste albiste hau daukagu. Biurdana parkeko komunen kudeaketa Nabut Navarra SL konpainiari esleitu zaio 39.800 eurorekin. Parke honetako bainugelak iazko udan ireki ziren 14 urte itxitak egon eta gero. Kirol pisten ondoko eraikin txiki batetan kokatzen dira eta sarrera doakoa da. Iruñearekin bukatzeko, tokiko ekonomiak presidentzia komisioan eztabaidatzeko proposamen bat bidali egin du. Aurtengo inbertsioak handiagotze aldera, aurrekontuetan 6 milioiko modifikazio batetaz hitz egiten dute. Adibidez, auzoen planean 1,2 milioi euro jarriko lirateke. Aste honetako gaia eraman egin duguna parlamentura izan da Aquarius itsasuntziko errefuxiatuak. Horren inguruan galdetu diegu parlamentariei eta hauek dira haien erantzunak. Ez gaude ados, ziesek betetzen ari diren papera, pensatzen dugulako egunero esparru horretan ukatzen dira giza eskubideak eta gainera ez gaude ados pertsonak ara eramatea bakarrik santzio administratiba batengatik. Eta gero ez da ere ez gaude ados adibidez hegoaldeko fronterak gertatzen ari dena adibidez devoluzioa kalinten delako. Gainera, Estrasburgotik esan dio Estatu Espainolari hori praktika horiek ilegalak direla. Baina hori alde batean edo aldatzeko politika migratzaileak estatuak egin behar duena da bertan bera. Ustea, orain ditugun legeak, adibidez, Mozale legea eta estrangeriaren legea. Eta horrela gainera eskatu diogu behin eta berriro Nafar Parlamentuak azken aldia atzo adierazpen instituzional batean eskatuko diogu bertan bera ustea lege horiek eta ziez iztea. Egun on denei eta guri uste dugu
politika migratzaileek gaur egun, bueno, pues, ez gaude ados, nola dauden planteakutak. Baita Espainian, barnean, hor dugu la ley de extranjeria, guk ez gaude ados lege horrekin, baina baita ere Europa mailan. Guk pentsatzen dugu politika horiek lehentasuna izan behar dutela, batez ere hor daudelako giza eskubideak eta baita ere duintasuna, pertsonen duintasuna eta giza eskubideak tartean, eta guretako izan behar dute lehentasunak eta aldaketak. Gaur egun, Espainia mailan eta bai ere Europa mailan lotxamangarriak dira. Ikusi dugu zenbait irudiak azken urte hauetan, ikusten dugu nola dauden, baita Zeutan, baita Melillan, baita ere nola Mediterraneotik ere nola jendea pasten da, paterekin da, eta lotxamangarri iruditzen zaigu. Hoi bai da, gure gizartean, edo gure munduan gertatzen ari dena. Guk hori, hemen Europan, pentsatzen dugu ez dela ematen erantzuna, behar den erantzuna, eta azkenean, uste dugu, aldaketa sakon eta hundi bat behar dela gure politiketan. Solastu dudanean, beti horren dut, Europako legeak eta baita ere Espainiako legeak. Egia da, hemen Nafarroan ez dugula kompetentzia lege horiek egiteko. Bai dugula, dugu harrera egiteko etorkinei, eta bai ere politika integratzaileak ere daukagu egitekorik. Baina politika migratzailei buruz guk ez dugu kompetentziek. Egungo politika migratzaileak, da, 85. urtean emandako moldaketarekin alderdi sozialistak hasi zituen, eta gero alderdi popularrak egindakoak ere alderdi sozialistaren babesarekin eman izan ziren. Eta politika hauei esker egiten dena da, diru truke estatuan atzerritik datosten pertsonak kanpoan utzi eta Espainian sartu ezinik egon, eta sartzekotan ere centros de internamiento delakoetan sartu, eta hau ulerte ezina den eskubide urraketa da. Azken finean, paperik ez izateak ezin duelako suposatu askatasunaz pribatu eta askatasunak entzea. Badira gartzela modukoak nun ez diren oinarrizko eskubideak bermatzen. Orduan, oso kezkagarria iruditzen zaigu ere nola asilo politika ere ez den eskaintzen edo errefuxiatu kondizioa ez den eskaintzen gerratetik ihes egiten duten haientzat. Gainera jakin beharra dago, askotan gure estatuak ere dituela kanpoan ematen diren gerrate horietan ardura zuzenak, eta benetan tristea iruditzen zaigu, nahiz eta Aquariusen kasu honetan Espainian sartu utzi izan zaien, ze gutxiago ez den benetan errora joaten eta ez diren benetako politika migratzaileak eta justoak ematen pertsona guztiontzat, eta herri mugimenduetatik aldarrikatzen den moduan gure herrian denontzako tokia dagoenez gero eman ditzagun gurera etortzeko eta hemen gurekin bizitzeko aukera. Italiako jarrera salagarria iruditzen zaigu, eta ez bakarrik Italiako jarrera, baizik eta Europaren jarrera. Eta hori esan da, Espainiako jarrera ikuspuntu humanitario batetik txalotzekoa da hartu duen jarrera. Baina kontutan hartu behar dugu, orain ez dakigu zer gertatuko den adibidez Aquariusen etorri zen pertsonekin, porque batzuk eskatuko dute asilo, beste batzuk ez, eta oraindik ez dakigu zer gertatuko den pertsona horiekin. Eta gainera, ditugun legeekin, gure alderdia beldurra ematen zaigu, eta gainera
baina kontutan hartu behar dugu debei, aurreko asteburuan, bai, kostaldera, Valentziara, ailegatu zen Aquarios itxasontzia, baina Andaluziara debei ailegatu dira itxasontzi gehiago, eta pertsona horiekin ez dakigu zer gertatuko den. Horregatik, ikuspuntu humanitario batetik esan dudan moduan txalotzekoa da, baina kontutan hartu behar dugu aber zer gertatuko den pertsona horiekin eta beraien eskubideekin. Gai honekiko Italiaren jarrera guretako kezkagarria eta lotxamangarria izan da. Hor entzun dugu eta itu dugu zenbait komunikabideetan, nola Twitter baten bidez, Italiako ministro baten hitzak. Guk ez gaude batera ados eta gainera iruditzen zaigu kezkagarriak eta lotxamangarriak. Bertzaldetik Espainiako gobernuaren konpromisua edo hartutako erabakia guretako zoriontzekoa da. Erabaki simbolikoa, baina gu zoriontzen dugu Espainiako gobernuari erabaki hori hartutakoz. Bertzaletik ere ikusiko dugu zer gertatzen den etorkin horiekin eta nola ematen den hemen harrera. Printzipioz Espainia sartzen utzi izan zaie, baina orain ikusiko dugu ze egiten den pertsona hauekin, 45 egunez zentro hauetan egoteko aukera eskainiko zaie, baina esan bezala etzaie gero, edo ez dakigu gero zer gertatuko den pertsona hauekin. Beraz, agian orain oso mediatikoa izan den kasu honetan, zein den milaka eta milaka pertsonen egoera ezagutzeko aukera izan da, baina benetan eztabaida publikoa eman behar da ze politika, migrazio politikak ematen diren, eta baita ere ze erlazio edo harreman internazionalak ematen diren beste tokitan sortzen diren gerrateekin. Gure aldetik, Nafar gobernuan duen jarrera, gu ados gaude, noiz behinka haratago joatea eskatu diogu, baina orokorrean ados gaude jarrera horrekin. Eta kontutan hartu behar dugu, asilo politikak orain arte Madrildik kudeatzen dira, baina egia da harrera politikak hemendik egiten ari gara, eta horregatik sakondu behar dugu dugun jarrera lan esparruan, etxebizitzaren esparruan, hezkuntzaren esparruan eta osasun esparruan. Baina hori izan da, gu beti esan dugu eta EH Bilduren beti defendatzen dugu asilo politikak eta migrazio politikak eskuratu behar dugu eta gu hemendik Nafarroatik kudeatu egin behar dugu. Eta zergatik esaten dugu hori, gure ustez lortzeko gizarte bat justuago eta kohesionatuago gu hemendik kudeatu egin behar dugu asilo politikak, eta gainera horrela beteko dugu beti esaten duguna eskubide guztia pertsona guztiendako. Eta denok dakigunez, bihar da migratzaileen eguna. Horregatik gustatuko litzaidake animatzea Nafar jendeari eta Nafar gizarteari aste honetan erakunde desberdinetan antolatu dituzten ekitaldi guztietara joatea eta parte hartzea. Gu harreran alde beti azaldu gara, badakigu guk ez dugula politika migratzaile buruz kompetentzia, baina harrera egiteko eta hemen ere hartzeko etorkinak daukagula kompetentzia.
azken 3 urte hauetan, hemendik Nafarroko gobernutik eman da erantzun bat edo mezu bat Espainiako gobernuari, hemen genuela aukera emateko harrera, etorkine badakizu orain dela 2 urte ia, sinatu ziren akordio batzuk Europa mailan, harrera egiteko zenbait kopuru batei, etorkin kopuru batek, Espainiak ez du bete akordioi, baina hemen Nafarroatik beti erran dugu nahi genuela hartu eta harrera eman etorkine horrei, eta gu bagenuela hemen aukera harrera hori emateko eta hemen ona etortzeko, Nafarrora etortzeko etorkin kopuru bat. Azkenean, Espainiako estatutik edo gobernutik, ez dakutik kasurik egin, eta ez dute gurekin koordinatu nahi, afera honetan, eta horrek ikusiko dugun gobernu berri honekin, ea nola politika horiek, harrerako politika horiek aldatzen aldiren, eta koordinatzen aldire hobeki gure erkidegoekin. Jarrera positiboa da, harrera eskaintza ematea, baino gero ikusiko dugu nola burutzen den aukera hau, eta ez baldin bagara errora joaten, benetako arazoa izango dugu, azken finean, ez dakigulako segoratan egongo lirateken pertsona hauek, orduan kontu honekin eztabaida publikoa ireki beharko dugu baita Nafarroako parlamentuan ere, zen ez ditugu bakarrik lelo propagandistikoak eman behar, bezik eta ekintzak eta neurri zehatzak. Eta egoera ekonomikoaren harira, ikusi beharko genuke hasteko lehenik eta behin ez luketelako egungo errenta bermearekin hori eskuratzeko eskubiderik, ikusiko genuke ea ez da ere lan bat haien lanarekin bizitzeko aukerarik, beraz leloaz gain ere neurri zehatzak beharko genituzke. Aurreko astea bete genuen Iruñeko kaleak Altsasuko gazten alde, eta manifestazio horretan gizartea bi mezu eman zizkigun. Bat da gizartea ez dagoela ados mendekuaren sententziarekin, eta bigarrena justizia nahi duela. Horregatik guri gustatuko litzaiguke galdetzea Espainiako estatuari ea hartu duen mezu horiek, eta gustatuko litzaidake Sánchez jauna galdetzea ea zer egingo duen mezu horiek betetzeko. Eta bitartean argi dugu Euskal Herria Bilduren aldetik jarraituko dugula lan egiten justiziaren alde, eta horregatik esaten dugu Altsasukoak aske. Garen lan betean hemen Iruñan izan genuen, eta guk ere parte hartu genuen, baita ere Nafarroko gobernua parte hartu zuen, manifestazio historiko bat, justizia eta proporzionaltasuna eskatzen Altsasuko gazteendako. Guk uste dugu argi eta garbi ikusi zela, zelako elkartasuna badela gazte hauengan eta bere familiengan, eta zelako duintasunarekin Nafar jendea erakutsi zuen bere elkartasuna gazte horiei eta baita ere bere familiei. Beraz, guretako izan zen oso historikoa, eta ikusi genuen zelako indarrian dauen Nafar gizartea. Egun hauetan ikusiko dugu zer gertatzen den Manada sententziaren ondoren preso dauden pertsonekin. Azken finean, orain arte fuga arriskurik ez dagoenez badute presiotik edo gartzelatik ateratzeko eskubidea legez, eta berez kasu guztietan
legearen bermea ongi dagoela esan beharko genuke, baino kontu hontan legeak berak ez du emakumeon ziurtasuna kontutan hartzen ari. Eta bestalde ikusten ari gara nola ezberdin aplikatzen den legea segun eta nor den bertan dagoen implikatutak, zen Altsasuren kasuarekin nun frogatu izan da ez egoela ihes egiteko arriskurik, behin baino gehiagotan borondatez joan izan dira autoritateen gana, haien esku jarri izan dira, baino ordea hauei libre zeuden gazteei atxilotu egin dituzte, kartzelan daude eta bestalde orain ari dira eztabaidatzen ea manadako agresoreekin libre utzi behar dituzten ala ez. Oso larria irudituko litzaiguke kasu honetan bakarrik elementu hau kontutan hartzea, hau da ez dagoela ihes egiteko arriskurik, zeren ez da kontutan hartzen ari berriro ere patriarkal ikuspuntu batetik emakumeen egoera eta ziurtasuna, zeren jakin izan dugu nola manadaren epaiarekin baita ere eman izan ziren pertsona beren eskutik bestelako agresio berdinak edo zentzu berean. Orduan, kontutan hartzea ere emakumeen ziurtasuna, zen bestela mugimendu feminista berriro ere kalean izango gara hori salatzeko. Elektrizista behar dira mutiloabean, elektrizitate goi mailako titulazioa eskatzen da. Kurrikulunak bidali manelsa@manelsa.com helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereizirik eskatzen errelebo kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali lanpolsa@jasoikastora.net helbidera. Obretako arduraduna behar da Iruñan, arkitektura ikasketak eskatzen dira, enpresaren aldeko kontratu egingo zaio. Kurrikulunak bidali naiara.canberra@randstad.es helbidera. Eraikuntzarako peoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereizirik eskatzen, ekainaren 30 arteko kontratu eginen zaio. Interesatuak kurrikulunak igorri almaceneskiroz@gmail.com helbidera. Zahar-etxeko 2 erizain behar dira Iruñan, erizaintza gradua eskatzen da, oporrak ordezkatzeko kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Bi teknologi saltzaile laguntzaile behar dira Iruñan, telekomunikazio eta informatikako goi maila eskatzen da. Kurrikuluna bidali rrhh.lamorea@es.fnac.com helbidera. Bingoko saltzailea behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@asaudicom.com helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@asaudicom.com helbidera. Banatzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereizirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mariapeiro@magamar.amabi.com helbidera. Fisiologia irakaslea behar da Iruñan, biokimikan espezializatu izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali info@birfirplus.es helbidera. 4 sorosle behar dira zizur nagusian, sorosle titulazioa eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@aqualur.es helbidera. Joku gelako arduraduna behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereizirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaie. Kurrikuluna bidali satimas@hotmail.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereizirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera.
Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.